zarraunean. Izarren kuadranteak udeizarrilunen ostean, itxasargirik ez da batere ikusten belainoan. Kapitaina txarra zen, pilotuak txitaldre besak, marinelak ere ez gara izan beti ainatezak. Ez esantxo ilargia daramazula sarean, lehorrik ez da igartzen, kaiorik ere ez da airean. Korronteak kontrako aldera jotzen gaituenez, boga dezagun gogor batera, boga egur buskez. Ikusten da porturik ez dugu ikusten, baina imaginatzen dugu da arunzko azarraunean. Imaginatzen dugu da arunzko azarraunean. Imaginatzen dugu da arunzko azarraunean. Igorere on, agolona fuaua. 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 Agolona fuaua. Ibaia izan da gure jolaslekua. Betian geunden. Ibai lautada, uholde lautada hauetan, batez ere beko partean, Gipuzkoako nekazal lurrarik aberatsenak daude, eta aldiz betetzen ari gira porlanat.
Trafikoari dagokionez 8an, Basaurina 8tik Donostiarako noranzkoan dagoen sarrera adarra eta 8ra zein N634 dagoen irtera adarra moztuko dira gaur gaueko 10etatik bihar goizeko 6etara eta N657 errepidean Txorierriko tuneletan Bilborantz dauden mozketak mantenduko dira gaur gaueko 10etatik bihar goizeko 6etara. Gainera N654 errepidean Maiabia eta Zaldibar artean errei bat moztuko da bihartik meatzaren 31 goizeko 6etatik gaueko 9 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Abian da Eusko Legebiltzarraren 13. legealdia. Ia bete ere ez da pirilaren 21ko bozkak egin zirela, baina Eusko Legebiltzarra eratu daia da. Aurpegi berriz osatutako legebiltzarra izango da, emakumeak eta abertzaleak gehiengo direla. Aurreko 3 legealdietan bezala Bakartxo Tellería izango da legebiltzarreko lehendakari eta beste 4 urtez jarraituko du EAJaren eta PSeren babesa eskuratu ondoren. Legebiltzarreko presidentearen hitzetan martxan jarri den legealdia akordio zabalak izango ditu helburu eta ezinbestez autogobernu berria. Gure autogobernua eguneratu behar dugu eta estatuarekiko harreman estatus berria gauzatu. Ezinbestekoa da estatuaren lurralde ereduari buruzko eztabaidari sakon ekitea. Eredu horren izaera plurinazionala benetan aitortzea eta egungo autogobernua eguneratu eta zabaltzea. Estatuarekin akordio bat lortu behar da, Euskadiko Legebiltzarraren gehiengoaren eskaerei erantzuteko. Irunen gizon bati eraso egiten ageri den ertzaina zerbitzuz kanpo dagoela jakinarazi du Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak kautelazko neurri gisa eraso egiten ari den bideo bat hedatu ostean. Eraso hartan dauden gainerako ertzainak ere ikerketapean daudela baieztatu dute EITBek jakinarazi duenez. Gertakariak iazko udakoak dira, joan den ostiralean zabaldu ziren irudiak sareetan. Bizarrako bizilagun bat zendu zen atzo arratsaldean, Larina herrian gidatzen zuen kamioian zihoala irauli ostean. Gizonezkoak 51 urte zituen eta Acerio Ensillados enpresako behargina zen. Kamioian Alpapa garraiatzen zuen Lizarrako biltegietatik Karagoiko beste enpresa batera. Guardia Zibilak azaldu duenez ezbeharra arratsaldeko 4 aldera gertatu zen, A12 errepidearen 28,60 markatu, 600 kilometroan. Eskerra Republikanako hainbat militantek osatutako urriaren lehena taldeak alderdiko zuzendaritza osoaren dimisioa eskatu du. Militante taldeak oharbidez adierazi du Kataluniako parlamenturako hauteskundeetan RCek izandako emaitzak porrota izan direla eta horren arrazoia orain arte erabilitako estrategia okerra dela. Boto emaile horien konfiantza berreskuratzeko zuzendaritza talde berri bat behar du RCek urriaren lehena taldearen ustez. Gabon, bi efemeride ditugu gaurkoan, ona lehenengoa duela 54 urte Martin Zabaleta Hernaniarra Everesteko gailurrera iritsi zen Pasang Temba Sherparekin. Gora aritu nintzanean, sentitu nuen emozio oso handia eta oso pozik sentitu nintzen, ez? Mundu ekologikoan bagara norbait gerostik, baina bada zer urratu, nuklearrik ez hartatik, enaren bideak doaz, memoriaren mapatik, denok hitz egin genuen, Zabaletaren ahotik, onena nahi dugulako, herriarentzat herritik.
84 urte bete dira Emma Goldman zendu zela, anarkista eta emakumeen emantzipazioaren aldeko ekintzailea izan zen Goldman. Emma Goldman, the famous anarchist leader, has returned to the United States after an exile of 15 years. I will leave the country rather than deny my ideas. I prefer... Ongi etorri gaueko albistegira, eguneko argazkiarekin goaz. Abian da Eusko Legebiltzarraren 13. legealdia. Ikamika politikoarekin hasi da Legebiltzarrerako mailarekiko eraketa. Bakartxo Tejeria jeltzale izendatu baitute Eusko Legebiltzarreko lehendakari. EH Bilduk maiko lehen lehendakari ordetza eskatu du, emaitzak aintzat hartuta, eta Eba Blanco aurkeztu du. PSek Susana Corcuera aurkeztu du kargu horretarako eta ura gaiendu da EAJ-PS gehiengoari esker. Blanco bigarren lehendakari orde da. Martxan da Eusko Legebiltzarraren 13. legegintzaldia. Bakartxo Tejeria jeltzalea ganbararen lehendakari bezala hautatua izan da parlamentua eratzeko lehenengo bilkuran. Akordio zabalen legegintzaldea izatea espero duela adierazi du presidente bezala eginiko lehenengo hitzaldian. Zerbitzu publikoak indartu eta autogobernua eraberritzeko beharra ere azpimarratuz. Gure autogobernua eguneratu behar dugu, eta estatuarekiko harreman estatus berria gauzatu. Ezinbestekoa da, estatuaren lurralde ereduari buruzko eztabaidari sakon ekitea. Eredu horren izaera plurinazionala benetan aitortzea eta egungo autogobernua eguneratu eta zabaltzea. Estatuarekin akordio bat lortu behar da, Euskadiko Legebiltzarraren gehiengoaren eskaerei erantzuteko. Osoko bilkura adineko mahaiaren eratzearekin abiatu da. Miren Gaiastegi sozialista izan da plenoa gidatzearen arduraduna. Legebiltzarkide zaharrena izan da. Honen ondoan egon dira Irune Zuloaga eta Susana Corcuera zein Eraitz Saez de Gilaz eta Edurne Benito del Valle legebiltzarkide gazteenak. Legebiltzarraren lehendakaritzara aurkeztutako hautagaitza bakarra izan da Tejeriarena. Kargua laugarrenez errepikatuko du EAJ eta PSren aldeko bozkak jasota, 39 osotara. Bozka kopuru berdina jaso ditu Susana Corcuera sozialistak, lehenengo lehendakari ordea izango dena. Bigarren lehendakari ordetza Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea den Eba Blancoren esku egongo da, 27 bozka jasota. Idazkaritza karguak bere aldetik Jon Aiartza jeltzalea eta Bilduko Eraitz Saez de Gilazek okupatuko dituzte. Gauza horrela, abiatu da Eusko Legebiltzarraren 13. legegintzaldiaren jarduera. EAJaren Euskadi Buru Batzarrak Joseba Diez Antxustegi izendatu du Eusko Legebiltzarrean jeltzaleen bozera maielanak egiteko. Arabako zerrendaburua izan zen iragan apirilaren 21 hauteskundetan, 31 urte ditu eta zuzenbidean lizentziaduna da, Joseba Egibarren lekukoa hartuko du. Joseba Diez Antxustegi izango da EAJaren bozeramailea Eusko Legebiltzarrean. Ganbara eratzeko bilkurarekin pozik agertu da, etapa berri bat irekitzen dela adieraziz. Parlamentuaren mailaren osaera ere modu positiboan baloratu du.
EAJak osaketa horren inguruan Euskal Herria Bildurekin hitz egin duela aipatu du ere, koalizioak esandakoa ukatuz. Gu akordioetan aritu garela orain arte, legebiltzarra eratzeko akordioak ere zabaldu ditugula, luzatu ditugula, eta zentzu horretan ere argi ustea Euskal Herria Bildurekin, bai legebiltzar taldearekin, baita ere alderdiarekin hitz egin dugula, legebiltzarraren eraketaz, hitz egin dugu mahaiaren osaketaz, eta beste kontu batzuen inguruan ere hitz egin dugu. EAJak eta PSek mahaiaren aulkiak beraien artean banatu izatea kritikatu du Euskal Herria Bilduren bozeramailea izango den Nerea Kortajarenak. 2 ordezkari izango ditu koalizioak mahaian, bigarren lehendakari ordetza eta bigarren idazkaritza hain zuzen. Banaketa hori aitzitik ziklo politiko eta herriaren errealitate berria islatzen ez duela adierazi du Kortajarenak, ezkutuko negoziaketen ondoriotzat hartuz. Horren aurrean Bilduk hitz egiteko eta akordioak lortzeko asmoa duela azpimarratu du. Eskatzen duguna da, dagokigun ordezkaritza izan ahal izatea, herritarrek kokatu gaituzten lekuan egon ahal izatea eta kontrara aurkitu degula, hori elkarrizketari gabeko aulkien repartori. Uste dut politika egiteko modu hori, politika oso konbentzionala dela eta dagoeneko agortua dagoen politika egiteko modu bat dela. Alderdi Popularrak ere mahaiaren osaera kritikatu du. Herritarren artean dagoen aniztasuna islatzen ez duela adierazi du Laura Garrido bozeramaileak. Legegintzaldia ondo hasi ez dela aipatu du Bakartxo Tejeria legebiltzarraren lehendakariak egindako hitzaldia alde bakarra izan dela kritikatuz. Presidenta ez dela ondo egon bere diskurtsoan azkenean eskaera idea nazionalistaren inguruan egin duelako, estatus berriari buruz aipatu duelago. Eta horrezagatik, esaten dugu, bai maila eta bai presidentea partzialak direla. Mahaiaren osaketa erabakitzeko bozketetan bozka zuria eman du Sumar mugimenduaren ordezkari bakarrak Jon Hernandezek. EAJak eta PSek eserlekuak haien artean banatu dituztela salatu du ere. Era berean, ekimen politiko aurrerakoiak martxan jartzeko gogoa erakutsi du. Argi dago EAJak eta PSek gauza berberak egingo dituztela. Haien artean erabaki dutelako mahaia, baina mahaiaren apartez, guretzak gauzarik importanteena eratxe bilkura da. Gure asmoz politika progresistak bultzatzea da. Irunen gizonezkoa kolpatu zuen ertzain agenteak kargutik kendu dute kautelazko neurriekin eta gertakariak ikertzen ari da ertzaintzaren barne arazoetako unitatea. Une hartan, antziren polizia agenteen jarrera ere aztertzen ari dira. Gaur goizean hasi da Bilboko Basurtuko ospitalean haur bat lapurtu eta baitu zuen emakumearen kontrako epaiketa Bizkaiko lurralde auzitegian. Auzipetua bera izan da lehendabizikoa deklaratzen eta hasieratik onartu du leporatzen zaiona. Haurra lapurtu eta eraman egin zuela aitortu du eta eragindako minagatik barkamen askatu die gurasoei. Bere abokatuaren galderei bakarrik erantzun die modu oso laburrean. Bizkaiko probintzia auzitegiko 6. atalak 10 urteko espetxe zigorra ezarri dio gizon bati 2015 eta 2017 Leioan 2 gazteri sexu abusua egiteagatik. Gizonak abusua egindako gazte batek adimen desgaitasuna zeukan eta bestea adingabea zen. 2022ko beste abusu bat dela eta ireki dituzte berriro 2 kasuak. Orain, 2 emakumen futbol irakasle bat atxilotu zuten.
adingabe bati sexu abusuak egiteagatik eta egiaztatu zuten bidaldutako DNA laginak bat zetozela bi biktima horien arropetan jasotakoekin. Pablo González euskal kazetaria behin-behineko espetxealdian dago 2022ko otsailetik Poloniako Radom presondegian eta astelehenean bere seme nagusienaren eta emaztearen bisita jaso zuen. Azken horrek egozten zaizkion karguak behingoz zehazteko eskatu die Poloniako agintariei bere burua defendatu ahal izateko. Famili bizitzako urtegi, beran karrera profesionala ondatu eta guk egizen parte bat galdu dugu, bera kartzelan egonda. Ez da prentza askatasunik kazetaritzek kartzelan badauz. Ez da prentza askatasunik kazetaritzek kartzelan badauz. Ez da prentza askatasunik kartzela arriskuen elegiteta arriskuen badauz kazetaritzek. Poloniatik Nafarroa Iruñean izan da Irune Errejano lankidea Adi Lorafna berritzearen inguruko albisteari. Nafarroko Kontseiluak Lorafna berritzearen aldeko irizpena eman du eta era horretan foru komunitateak trafikoaren eskumen osoa berreskuratu ahal izango du. Gogoratu behar da Lorafnaren erreforma auzitegi gorenak emandako epaiaren ondoren martxan jarri zela, otsailaren 15ean eta 22an honako erreforma hau hirugarrena izango litzateke eta aurreikuspenen arabera datorren asteko osoko bilkuran Nafarroko parlamentuan onartzea aurreikusten da. Nafarroko Kontseiluak Lorafna berritzearen aldeko irizpena eman du eta era horretan foru komunitateak trafikoaren eskumen osoa berreskuratu ahal izango du. Ildo horretan, Nafarroko gobernuak eskerrak eman nahi dizkio Nafarroko Kontseiluari, txostena arin egin duelako. Tanto la voluntad del Gobierno de España como la voluntad del Gobierno de Navarra pues ha permitido, junto con la colaboración institucional, como es el caso del Consejo de Navarra, han permitido hacer una reforma pues rápida, eficaz y solvente que entendemos que damos solución pues a una sentencia que dictó el Tribunal Supremo. Gogoratu behar da, Lorafnaren erreforma hau auzitegi gorenak otsailaren 15ean eta 22an emandako epaien ondoren jarri dela martxan. Bertan, transferentzia batzordeak 2023ko martxoaren 22an erabakitako transferentziaren zati bat baliogabetzen zen, eta 2023ko uztailaren batean jarri zen indarrean. Mejoramiento que de constatarse sería la tercera reforma que se hace desde el autogobierno de Navarra en nuestra ley del mejoramiento. Con esto nos reforzamos como autogobierno, nos reforzamos para garantizar la eficacia y la eficiencia de la ciudadanía, en este caso en competencias de materia de tráfico. Beraz, aurreikuspenen arabera, datorren astean onetsiko da akordioaren testua, eta ondoren Nafarroko parlamentura igorriko da osoko bilkurak onar dezan. Etorkizuneko berrikuntzekin jarraituz, begien osasunari dagokionez Espainiar estatua betaurrekoak eta lentillak finantzatzen hasiko da 2025ean. Queremos que tanto las gafas como las lentillas pues no sean un elemento disruptivo para aquellas familias que no se lo pueden permitir o que les supone un gasto accesorio y que de alguna manera hace que los más vulnerables y las personas que no tienen acceso pues vean mermadas sus capacidades de tener una mejor salud visual, y creo que esto es una cosa en la que estamos de acuerdo desde el punto de vista social y por supuesto desde el punto de vista político, porque no puede ser que el Sistema Nacional de Salud llegue solamente hasta aquí, la salud bucodental no esté incluida y que tampoco llegue hasta aquí y la salud visual no esté incluida. Así que vamos a trabajar firmemente para
para que sea una realidad en el 2025. Felipe Borboiko atxidalekun izan da astearte honetan erakusketa baten aurkezpena aitzaki hartuta eta protesta herritarra egin du sortu kortigertu Hernaniko plaza batean. 78ko erregimenarekin hautsi behar dela aldarrikatu eta Euskal Herriaren nazio eskubideen aitortza demokratikoa exigitu dute. Bildu gara, Euskal Herritarrok erregerik ez dugula eta ez dugula nahi aldarrikatzeko, eta ez dela ongietorria ozen esateko. Ez dago erregenerazio demokratikorik frankismoarekin hautsi gabe. Ez dago erregenerazio demokratikorik estatu aparatua garbitu gabe. Eta ez dago erregenerazio demokratikorik erregimen honen erroko auziari heldu gabe. Ikama ikasle mugimenduak Palestinari elkartasuna adierazteko mobilizazioak egin zituen atzo. Konta iguzu Irune. Ikama ikasle mugimenduak elkarretaratzea egin du Iruñeko udaletxearen aurrean, munduko ikasle protesta olatuarekin bat eginez Palestina herriaren askatasuna aldarrikatu dute, ikasleak subjektu eraldatzaileak direla diote, horregatik bai ikasleen, baina bai orokorrean gizartearen mobilizazioek duten garrantzia azpimarratu nahi izan dut. Ikamak ikaslean martxan ikasle sindikatuak manifestazioa egin du Bilbon, Donostian eta Gasteizen Euskal Herriko erakundei exigitzeko Israelgo enpresekin dituzten akordioak hautsi ditzatela. Iruñan eta Nafarroako hainbat herritan ikasleen elkarretaratzeak izan dira astelehen honetan, Palestinari elkartasuna adierazteko. Genozidioa gelditu Estudiantes con Palestina lelopean, dozenaka ikasle mobilizatu dira Students for Gaza nazioarteko ekimenarekin bat eginez. Mobilizazioetan Biurdana, Mendillorri, Iturrama eta Tokiona bezalako ikastetxeek Israelen erasoa salatu zuten. Manifestuaren irakurketan ikasleek gizarte aldaketako prozesuetan duten garrantzi historikoa nabarmendu dute. Bueno, egun honen logikan bai eman dugu pizkat mundu mailan ematen ari den ikasle olatu, Palestinaren aldeko ikasle olatu hau jarraitzeko eta hau auspotzeko, eta pizkat ulertuz ikasleak izan bar garela subjektu aktiboak eta subjektu eraldatzaileak Palestina, Israelgo sarraskiaren aurrean. Konzentrazioan zehar, erakundei eta hezkuntza sailei eskatu zitzaien erakunde israeldarrekiko harreman instituzionalak amaitzeko. Nafarroako ikasle mugimenduak argi utzi du ez dela pasibo izango. Astelehen honetako elkarretaratzeek berretsi egiten dute ikasleek kausa palestinarrarekin duten konpromisoa eta aldaketa esankuratsu bat lortu arte ahotsa altzatzen jarraitzeko erabakia. Ingurumen gaietan, Guardia Zibilak Kartaxoako plantara lixibatuak bidali zirela ikertu du. Urtarrileko azken asteetan jakintzen Gipuzkoako Zubietako erraustegiak 5.563 tona lixibiatu bidali zituela Artaxoako Ecofersansoen enpresara. Enpresak ez zuen hondakin horiei jasotzeko baimenik, eta ordutik enpresa itxita dago. Lixibiatuak hondakin solidoak tratatzean zabortegietan sortzen diren likidoak dira, erraustegi baten gerta daitekeen bezala. Likido horiek sustantzia tosikoak izan ditzakete eta behar bezala kudeatu eta tratatu behar dira ingurumen inpaktu negatiboak saiesteko. Afera honen arira ikerketa abian da. Guraso sekudazkenan jarritako salaketa bat ikertzen ari da fiskaltza.
Eta oraintsu Seprona Guardia Zibilaren naturaren babeserako zerbitzuak dokumentu bat osatu du Artaxoako Ecofer Sansoain enpresak jasoatako hondakinei buruz. Bertan agertzen da planta horretara hondakinak bidaltzen dituzten 78 entitateetatik 4 lixibiatuak bidali zituztela, ez loiak. Tartean Zubietako erraustegitik bidalitakoak. Hori ala Sepronak Donostiako epaitegiari eman dio txostena kasuan aurrera egiteko. Testuinguru honetan ez da Zubietako erraustegiarekin izan den problema bakarra. Planta sortu zenetik 4 urte igaro dira eta ordutik aski ezagunak dira errauskailuak izandako arazoak, lixibiatuen filtrazioak edo amoniakoaren isuriak. Ildo horretan erraustegiak inguruko herritarren osasunean zer nolako eragina izan duen aztertu du Osakidetzaren menpeko Biogipuzko Osasun Ikerketen Institutuak, eta ondorioztatu du ez duela eraginik izan. Oposiziotik dena den EH Bilduk azpimarra jarri du legea betetzeak ez duela esanai osasunerako egokia denik. Eta datu positiboak aurkeztu badira ere esan du errauskailuak izan dituen arazoak kontuan hartuta, haren inguruko azterketen eta datuen jarraipena egiten segituko dutela. Mila 1956ko gerran hildako 86 gudariren gorpuzkiak aurkitu ditu Arantzadi Zientzia Elkarteak Zornotzako hilerrian egindako indusketa lanetan. 54 pertsonaren gorpuzkiak topatu zituen iazko abenduan eta beste 52renak topatu ditu aurtengo martxoan. Horietako 2 identifikatzea lortu du Arantzadik eta Eusko Jaurlaritzak senidei itzuli dizkie gorpuzkiak gaur Zornotzan bertan egindako ekitaldi batean. Errealitate urruti, bizikidetzak ezin du ahaztu atzeden hartu. Benetako konkordia 3 zutabetan baino ezin da oinarritu. Egia, biktimen memoria, askatasun eta justizia sozialaren ideal demokratikoa. Gizarte ekimeneko sindikatuek jakinarazi dutenez, mobilizazioak egingo dituzte maiatzaren 16 eta 22an adi aldarrikapenei. Apirilaren 9 hasitako greba mugagabea bertan bera utziko dute Bilbobuseko langileek bihar eta etzi. UGT, Comisiones Obreras eta USO sindikatuek deklarazio asmo bat adostu dute Biobide enpresarekin negoziazio mailan. Langileak etzi bilduko dira deklarazio hori berretsi ala ez erabakitzeko, bitartean lanuztea etetea erabaki dute. Gasteizen Michelinetik kanporatutako langilea bere lanpostura itzultzea aldarrikatu dute lankidek. Gasteizko Michelinetik kanporatutako langilea bere lanpostura bueltatzea aldarrikatu dute honen lankide, kasuari buruzko epaiketa burutzen ari zela. Salatu dutenez, bidegabeki kaleratua izan zen.
ESK, CGT, ELA eta LAB sindikatuek azaldu dutenez, aurretik kanporatutako lankide baten epaiketan lekukotza emateagatik izan zen kaleratua. Kasu horretan, kanporaketa desegokitzat hartu zuen epaileak. Oraingoan ere prozesua modu berean amaitzea espero dute sindikatuek. Enpresak disiplina araubidea modu zorrotzean erabiltzen duela kritikatu dute. Zentzu horretan, 2023an 60 langile zigortuak izan zirela adierazi dute. Horietako 15 kaleratuak izan zirelarik. Neurri hauek, pasaden urtean hitzarmenaren negoziazioari lotuta, burututako greba eta mobilizazioengatik errepresalia bezala hartu dituzte langileek. Zuzendaritzaren jarrera autoritarioa salatu dute, kaleratutako lankidearen itzulera aldarrikatzearekin batera. Olatukopek 10 urte bete dituela ospatzeko Iruñean egin duen ekitaldian 80 gonbidatutik gora izan dira. Irune Rejano lankidea izan da bertan, entzun. Olatukop sareak 10 urte bete ditu aurten ekonomia sozial eraldatzailea sustatzeko sarea dena. Gaur goizean egin duten urteurrenaren ekitaldian hemen Iruñeko Katakraken 80 gonbidaturik gora egon dira eta errepasoa egiteaz gain 10 urte hauena nola ikusten duten etorkizuna kontatu dute. Olatukop ekonomia soziala eraldatzeko eta sustatzeko sareak 10 urte bete ditu. Iruñeko Katakraken 80 gonbidatutik gora izan dira gaur goizean egin den urteurreneko ekitaldian. Egindako ibilbidea errepasatzeaz gain, aurrerantzean ere ekonomia sozial eraldatzailean herri somatzeko beharra nabarmendu dute sareko kideek. Ekonomia sozial eraldatzailea sustatzeko sarea da, bertan parte hartzen dute 50-60 kooperatiba edo proiektu kolektibo inguru, eta helburua da ekonomiaren ikuspegi hau mantentzen dugun kooperatiba edo langileo gure artean sarea eratu eta gure artean interkooperaziorako tresnak edatzea, jakintza konpartitzea eta Euskal Herri mailan eraldaketa prozesuak sustatzea. Ekitaldiak 2 ordu iraundu eta gauza ezberdinak prestatu dituzte. Eta, gaur gure xedea edo helburua da ekonomia eta lurralde eraldatzaileetarako ditugun proposamenak azaltzea. Horretarako ere, 2 argitalpen ekarri ditugu, primizian gaur. Bat, ekonomia eraldatzaileak izeneko liburuxka bada, Oskar García Jurado gure Olatukopeko kidea denak ondu du, Olatukopeko beste hainbat kiderekin batera, eta bertan, nolabait ekonomia zer den azaltzen dugu, ekonomia sozial eraldatzailea zer den, eta noski lurraldeetan nola jardun edo nola eragin dezakegun. Izan ere, ekintzailetza soziala eta lurralde eraldaketako proiektuak tokian tokiko eragileekin ari da lantzen Olatukop. Bertako beharrei erantzunak bilatzen. Urteurrenarekin amaitzeko larunbat honetan Donostian egingo dute jaia. Goizean sarekideentzat ekimen ezberdinak eginen dituzte. Ondoren bazkaria eta arratsaldea girotzeko goxo txarangarekin emango diote amaiera ospakizunari. Oiartzunera goaz, Oiartzungo udalak ordezkapen zerbitzu abiatu baitu nekazari eta abeltzainentzat. Oiartzungo udalak ordezkapen zerbitzua jarri du martxan, bertako nekazariek eta abeltzainek aukera izan dezaten pertsona baten laguntza izateko, oporraldiak zein bajak kubritzeko. Oiartzungo udalaren esanetan, herriko lehen sektoraren egoera ez da ona, eta hori iraultzeko bidea jarri dute martxan. Egoera kaskarra dela esango nuke, eta helburua da horrei buelta ematen diogun. Hasi degula burujabetzako prozesu bat, Oiartzun burujabe deitzen dana, eta hau da horietako iniziatibetako bat, nun esaten dugu burujabe izan nahi baldin badegu elikaduran, horrek suposatzen du daukagunari eutsi egin behar diogula, eta gero oinarrian berriak sortuaz. Baserri lanetan trebatutako langile bat kontratatu du udalak Behemendi Landa Garapen elkartearen bidez. Eta laguntza behar duten herriko ustiategira joango da, hainbat egunez bertako eginkizunak egitera. Oporraldietarako ospakizunengatik egun libreak hartzeko eta bajaren bat dagoenean ustiategiak martxan jarraitzeko eskatu ahal izango dute ordezkapena. Baita eskulan gehigarria behar dutenetan ere. Baja eta oporraldien kasuan, bai izaten da nolabaiteko egun muga batez, 2 aste onartzen dira,
batez ere oporraldian, 2 asteko oporraldia. Bajan bai, saiatzen gera, bajak irauten duen, ezakit, denbora guztian esan, baina alden denbora gehienean, langile hau laguntzen egotea. Eta bestela, jaiegunak eta hori, bai, pixka bat kontrolatzen ditugu, erabilera ez dadin izan, baserri batek gehiegi erabiltzen dula, eta bestea gutxi. Epe luzerako helburua berriz, errelebo faltari aurre egin, eta belaunaldi gazteak lehen sektorera hurbiltzea da. Adinean gora doan sektore bada, eta nik usten dut erreleboari begira, hor konfiantza bat sortzen jun behar da nekazaria eta laguntza ematen duen pertsonan artean, gelditu ez gaitezen esplotazioak, martxan dauden esplotazio horiek gabe. Ze gauza berri bat hastea oso zaila da, eta daukagunan ikusten dut erronketako bat da mantentzea. Lehen sektoreko 0,5 nekazaritzako lan unitate baino gehiagoko ustiategiek erabilezakete zerbitzu berria. Eta doakoa da, udalak bere gain hartu baititu zerbitzuak sortutako gastuak. Hiruzpalau ustiategiek erabili dute jada zerbitzua, eta horietako bat da Amaia Larrañaga, Lekungarrai baserriko gaztagila. Guk probatu dugu, eta oso ondo, beste 2 esku gehiago dira. Eta, nik uste oso ondo da, hola. Saiatu beharko ginake, etxalde guztitan, edo, pixka bat aukera bat ematen. Udalordezkari zen teknikariek deia egin dieten nekazariei eta abeltzainei zerbitzua eska dezaten. Ereiten hasitako bideak fruituak eman ditzan eta lehen sektoreak bizirik segi dezan. Palestinako gatazka, Sudango gerra eta Turkiako uholdeak 2023an herritarrak etxea atzean utzi eta herrialde barruan leku aldatu behar izatea eragin duten 3 arrazoi baino ez dira, hau da, barne desplazamentuak eragin dituzten 3 gertakari. Horrelako beste 11 adibide daude, horien eraginez 75,9 milioi barne leku aldatu zeudela hasi zen 2024a. 2 talde nagusitan banatu daitezke horiek, alde batetik uholde lurrikara eta antzeko natur hondamendien ondorioz leku aldatu behar izan dutenak, eta bestetik gerra edo gatazken eraginez etxetik ihes egin dutenak. 7,7 milioi daude lehen taldean eta beste 69,3 milioi bigarrenean. Barne leku aldaketen behatokiak eman ditu datuok gaur argituratu baitu urteroko txostena. Pere Aragones, Generalitateko presidenteak agur esan dio politikaren lehen lerroari RC-ko emaitza txarrak izan dituela onartu du eta beraz ez duela Kataluniako Parlamentuko diputatuak da hartuko. Responsabilitat i honestedat són els 2 valors que inspiren i que han inspirat la meva actuació política. Quan he hagut d'assumir responsabilitats, fer passos endavant pel país i pel meu partit, ho he fet. I ara també ho faré. Per responsabilitat amb el país i amb el partit que represento, avui he comunicat a la Permanent Nacional d'Esquerra Republicana que no prendré l'acte de diputat i, per tant, que no formaré part del proper Parlament de Catalunya i, per tant, que abandonaré la primera línia política. Txileko ikasketa publikoen zentroak migrazioaren inguruko azterketa argitaratu berri du eta datuak inoiz jaso diren negatiboenak dira. Txiletaren 61%ak negatiboki baloratzen du migrazioa. Ikertzaileek lehenbaile migrazio politikak birpentsatzeko beharra azpimarratu dute. Berosatrustegi. Urtez urteko datuak alderatuta 2022 izan zen migrazioaren afera okerren baloratu zen urtea. Hala dio Patrizio Dominguezek Espazio Publiko ikerketa independenteen zentroko buruak.
Arrazoia argi ez duten arren, azterketaren arabera txiletarren 61%ek negatiboki baloratzen dute migrazioa. Datu honek eztabaida publikoa astindu du. Txileko ikasketa publikoen zentroak migratzaileen inguruko azterketa bat edo ikerketa bat argitaratu berri du eta bertan txiletarrek dituzten iritziak eta migratzaileekiko jarrerak modu zehatzagoan jaso dituzte. Ikerketa zentroaren arabera migrazioa politizatu eginda bai eta nabarmen hazi ere. Datu ofizialek diote 2017an 4,1 izatetik 2022an 8,2 izatera pasa dela. Igoera honen oinarrian daude Latinoamerikako herrialde batzuen egoera sozioekonomikoa, krimenaren gorakada, indarkeria politikoa eta hondamendi naturalak, Haitiko lurrikara kasu. Migrazioen zerbitzu nazionalaren arabera Venezuelatik iristen dira etorkin gehienak migratzaileen 33% dira. Atzetik jarraitzen diete perutarrek 15% eta kolonbiarrek 12%. Ikerketa egiteko nazionalitateaz gainera, generoa eta ikasketa maila ere kontuan izan dira. Eta 3 emaitza nabarmendu dira. Lehena, txiletarrek ezaugarri guztien gainetik nahiago dituzte etorkin oso kualifikatuak. Bigarrena, txiletarrek orokorrean migratzaile venezuelar eta kolonbiarrak delinkuentziarekin erlazionatzen dituzte. Eta ikerketarekin nabarmendu nahi izan duten 3. ondorioa generoarekin du zerikusia. Bakarrik iristen diren emakumeak nahiago dituzte. Ikertzaileek datuak aztertu, hipotesiekin alderatu eta ondorioak atera dituzte eta lehen lerroan jarri dute migrazio politikak birpentsatzearen garrantzia. Gehiengoak, inkestatuen gehiengoak adirazi baitu, etorkinekin harremanik ia izan ez duela, sekula. Honi heldu eta estigmarekin bukatzeko plana diseinatzeko beharra azpimarratu dute. Patricio Dominguezek uste du baina lehenago hartu beharreko postura dela honakoa. Dominguezen iritziz zaila da egungo egoerari bat-batean denbora gutxian buelta ematea. Euskal Herrira bueltan, alaitasuna sortzen duen giza komunikazio mota bat da umorea eta topikoak topiko euskaldun noi ere gustatzen zaigu. Horren erakusle da Leioako umore azoka 24. edizioa izango da urten maiatzaren 16-tik 19 bitarte. Leioako udalak eta umore azokaren 14. edizioak kale arteen industriaren garapena sustatzea helburu duen azokak 40 konpainia baino gehiago hartuko ditu maiatzaren 16-tik 19 bitartean. Horietako 5 nazioartekoak dira, 18 euskal herritarrak eta gainerakoak Espainiako estatuko hainbat txokoetatik etorritakoak. Antolakuntzak azaldu duenez, umore azokak bere leku egin du eta finkatu eginda kultur azoken artean, ez bakarrik herrian edo estatuan, baita nazioartean ere. Kale arteen sektoreko azken proposamen berritzaienen ezenatoki giza jartzen gaitu munduaren gainerakoen aurrean. Bereziki nabarmentzen dira Tetes de Mules eta Teatro do Mar konpainien eskutik datozen proposamenak. Apokalipso izenarekin eskainiko baitituzte emanaldia konpainia frantsesaren kasuan eta Numb portugalarraren kasuan. Biek bi antzerki ikuskizun proposatzen dituzte adin guztietako jendarentzat, ostiralean maiatzaren 17an eta larunbatean maiatzaren 18an. Teatro do Mar enpresak 20 urte daramatza eremu publikoari bereziki zuzendutako ikerketa eta sorkuntza lana egiten, hau da kale antzerkia. Bestalde 2012an sortutako Tetes de Mules konpainia frantsesak jendearekiko elkarreragina sustatzen du. Umore azokaren antolakuntzak eta Leioako udalak egitarau potolo eta berritzaile bat aurkeztu du maiatzaren 16-tik 19 bitartean ospatuko den 2024ko 14. ediziorako. Jaialdiekin segiz, urtero bezala, Errenteriako udalak maiatzaren 21ko kultura aniztasunaren nazioarteko eguna ospatuko du Errenterian 11 kolore jaialdiaren bitartez. Urtero bezala Errenteriako udalak maiatzak 21ko kultura aniztasunaren nazioarteko eguna ospatuko du Errenterian 11 kolore jaialdiaren bitartez.
Aurtengo egitarauak herritar guztiei zuzendutako jarduerak eskainiko ditu. Maiatzaren 15-tik 29-ra udalerriko kultura aniztasunaz gozatzeko. Kulturarteko topaketak, gastronomia, dantzak, musika, aurri zuzenduriko ekintzak eta beste jarduera asko. Aukera ugari migrazioa, zarratzekeriaz eta hizkuntzaz gogoeta egiteko oro har, baina baita aldi berean kulturek eta aniztasuna dakarten aberastasunaz gozatzeko, eta hartara dituzten balio positiboa sustatu eta kulturarteko gunek sortzeko. Errenteria kulturanitza dela islatzen du jaialdiak, eta horren bestez jardunaldi hauen filosofia horixe da. Guztiek bat egitea, partekatzea, elkar ezagutzea eta bizilagunengandik gertuago sentitzea. Migrantasain gertu eta inurrun erakusketarekin irekiko dute jaialdia emakumeen etxean. Iritsi berriak diren emakume jasaten dituzten egoerei buruz hausnartzeko eta horretaz jabetzeko aukera izango da. Bestalde instalazio artistiko interaktibo bat ere egongo da hizkuntzak, gorputzak eta tarteko zirrerak badalaben, maiatzaren 20-tik 23-ra. Hilaren 17an berriz ostiralean Kutxaz kanpo hizkuntzaren jaiotzaz eta eriotza rol jokoa egingo da. Eta musika, gastronomia, zinema eta beste hainbat esparru batzen dituen egitarauarekin osatu dute aurtengo jaialdia. Herriko eta munduko kultura aniztasun ospatu eta balioan jarri nahi dituzte 11 kolore jaialdiarekin. Murgildu gaitezen bada euskaraz maiatzaren 26an animatu du Josune Bañales Bizkaiko ikastolen elkarteko ordezkariak gaur 56. ibilaldiaren aurkezpenean. Aurtengoa Getxon ospatuko da 4. maiatzaren 4. domekan. Baliatu nahi izan dugu ibilaldi hau, aurten ospatzen dugun ibilaldia, ez bakarrik ikastola barruan daukagun kohesioa handitzeko, baizik eta hortik haratago ambiziozoak izanez, herriko hainbat eragilerekin oraindik ere elkarlan handiagoak sustatzeko. Txomba aukeratu genuen, arrazoi ezberdinengatik. Bata, izena bera indartsua da, ahoskeran indartsua da, baina esanahian ere oso indartsua da. Hau da, honek esan nahi du, txombok esan nahi du, uretara murgiltzea, uretara amiltzea. Eta gure nahietako bat da, jendartea, euskarara amiltzea, euskarara blaitzea, nolabait. Hortik txombo. Ikusten duzuenez, eskaintza gu ilusioz gaude, danetarikoa dagoelako zona guztietan, ikastolan instituzionala izan arren bertsolariak eta topaketak edo egon daitezke bai herri baskaria, eta beste batzuetan umeak egon daitezke zona batean edo bestean, gazteak egon daitezke zona alde batean edo bestean, eta hori da bazkenan mugitzeko aukera ematen duen ibilaldi bat izango da. Euskarari helduta jarraituko diogu albistegiari, sehaskako ikasleek urteak dara matzate borrokan azterketak euskaraz egiteko eskubidea errespetatu dadin. Ekinaren ekinez aurten lortu dute brebe eta euskaraz pasatu alizatea, basoko azterketak aldiz frantsesez egin beharko dituzte berriro ere. Hori dela eta Baionako Bernat Etxepare Bizioko ikasle asanbladak mobilizazio orokorrera deitu du ostiralerako. Hizkuntza baliatuz gizakiok emozioak, desirak eta baloreak adierazten ditugu. Hori gutxi baliz legez hizkuntzaren bidez harreman sozialak gauzatu eta ohitura kultural eta sozialak transmititzen dira. Zentzumenak baliatuz euskararen hitz eta hotsekin jolastu, ikasi eta entretenidu al izango du bisitariak euskara ibiltarian. Ikusi. Durangon gaude Plateruenan euskara ibiltaria erakusketa interaktiboa ezagutzeko, sartu gaitezen.
Euskara Ibiltaria erakusketa interaktiboa ikusgai dago maiatzaren 15 arte. Euskaltzaindiak 80. hamarkadan hizkuntza atlasa lantzen hasi zirenetik gaur egun arteko lanaren zati bat da erakusketa hau. 50 bat mapek osatzen dute euskaliztunen ekarpenari esker. Erakusketa ibiltariaren abiapuntua Euskaltzaindiaren euskararen herri hizkeren atlasa da eta azken urteotan plazaratutako argitalpenak bezala euskararen aldakortasuna eta aberastasuna erakusketea du helburu. Sorreraz hitz egin digu Aritza Baroak. Erakusketa interaktibo honek eta erakusketa ibiltari honek izenak berak dioen bezala 2015an izan zuen bere lehen edizioa, Beasainen egin genuen, baina hau guztia sortzen da azken batean 80. hamarkadan Euskaltzaindia martxan jarri zuen euskararen herrizkeren atlasa ikerketa egitasmoa, bere ibilbidea egin duen enean, momentu bat heldu delako Euskaltzaindiak pentsatu duena, bazela garaia Euskaltzaindiari euskaliztun komunitate horrek 80. hamarkadan eman zion altzorra berriz gizarteari bueltatzeko eta horti sortzen da. 2015an hasi zuen ibilbidea, egia da, baina 2019an Euskaltzaindiak 100 urte bete zituenean, hau da Euskaltzaindiaren mendeurrenean, salto kualitatibo bat eman zuen Euskaltzaindiak eta erakusketa hori eraberritu egin zen eta gaur hemen Durangon ikusten dugun erakusketa eraberritu interaktibo eta sentsoriala sortu zen, hortik dator. 5 ataletan banatu dute erakusketa, tokiak, materialak, argia eta soinua, natura eta bizitza. Atlaseko mapen hautaketa bat erakutsiko da horietan. Horrez gain, jokoak, animazioak eta entzungaiak izango dira herri hizkeren aberastasuna erakusteko. Euskararen atlas linguistikoak 1000 mapa baino gehiago argitaratuak ditu, Euskaltzaindiaren web orrian guztia konsultagai daude, argitaratuta paperean ere baditu, 11 liburuki dagoeneko argitaratuta daudelako, eta hemen, mapa horien artean batzuk hautatu ditugu eta ona ekarri ditugu, eta esandako moduan, hemen mapetan aurkituko duguna da, azken batean Euskarak bere eremu osoan, transmisio naturalez bizirik iraunduen eremu osoan, 145 herrik ordezkatzen dute kasu honetan mapa horietan eremu hori, nolako formak hartzen dituen, eta hori da azken baten atlas linguistikoak erakutsiko diguna eta hori da erakusketa honetan ikusiko duguna bai. Atlasean eta hiztegian jasotakoen arteko lotura bat egin dute besteak beste. Abaroak esan digunez, urte luze hauetan euskaliztunen erantzunen bitartez historiak, kondairak, siniskerak, ohiturak eta abar jaso dituzte. Publiko orokorrari zabalduriko erakusketa da eta doako bisita gidatuak antolatu dituzte euskaraz zein erdaraz. Hemen balioan jartzen dena da gure hizkuntzak baduela ezaugarri bat eta da aberastasun ikaragarrizkoa duela, aldakortasuna duela, hori da mapetan aurkituko duguna eta bai, galdera bakoitzak ez dauka zerikusirik bestearekin, bakoitza mundu bat da, ezta? Eta badira mapa batzuk zeinetan mugak oso argi ikusten diren eta mapa oso ikusgarria den erantzunak oso ondo antolatuta daudelako, beste batzuetan erantzunak berak nahasita agertzen dira eta badira kasu batzuk ere erantzun bakarra jaso dena euskararen eremu osoan, beraz, gomendagarria da etortzea, ikustea eta batez ere sarri askotan ona gatozen euskaliztunak identifikatuta sentitzea gure forma ere jasota agertzen delako mapa horietan. 155 herrik ordezkaturiko mapetan 19. eta 20. mendeko bizimodua, gizartea eta ohiturak ezagutuko ditu bisitariak. Euskalkiak gehiago ezagutzeko aukera paregabea da. Euskara batuak nolako eragina izan duen, hau da galderak egin eta galderak egin bisitariei eta jasotzen dugun erantzuna entzun eta gero, basaten diezu, begiratu zuen herrian zein erantzun jaso den eta sarri askotan harridura, baina beste kasu batzuetan esaten duten, arrazoi duzu, gure etxean edo gure herrian horrela esaten da, naiz eta guk orain beste forma bat erabiltzen dugun. Hizkuntza aberatsa da euskara, zalantzarik gabe, herritarrek Euskaltzaindiari emandako ekarpenak hitz batek 1000 forma edo forma bakarra izan dezakela erakusten baitu. Euskaltzaindiak 80. hamarkada horretan lehenengo urratsa eman zuen, erabaki zuen euskarak bere atlas linguistikoa izan behar zuela, lantalde bat sortu zuen, euskararen eremu hori zehaztu egin behar zen, 155 herri horiek aukeratu ziren, 36 Bizkaian, 36 Gipuzkoan, 27 Nafarroan, bakarra zoritxarrez Araban Aramaio dena, tokiko euskara bertan mantentzen delako, 15 Lapurdin, 18 Nafarroa berean eta 12 Zuberoan,
eta herri horietako lekuko euskara jaso behar genuen enean, lekukoak behar genituen. Herrian bertan jaio, bizi eta eskondutako gizon eta emakumeak. Kasu gehien zuenetan 75 urtetik gorako andra eta gizonak izaten ziren, eta 319 lekuko horiek dira gaur hemen ikusten dugun lagin honen, nolabait gurasoak edo aukera eman zigutenak hau guztia lantzeko. Erakusketa interaktiboa ikusgai izango da Durangon maiatzaren 15 arte, baina erakusketa herriz herri zabaltzen ari direla jakinarazi digu Abaroak. Aukera polita dela eta hemen informazio pilo bat badagoela guztiontzako. Ikusentzunezkoetan Ni Urumea dokumental etnografikoa izango duzu ikusgai gaur gaueko 10:00 gurean. Ibaiaren bidean zehar testigantzak eta bizipenak jasotzen ditu dokumentalak, ez galdu. Ibaia izan da gure jolaslekua, betian geunden. Ibai lautada, uholde lautada hauetan, batez ere beko partean, Gipuzkoako nekazalurrarik aberatsenak daude, eta aldiz betetzen ari gira porlanak. Besterik ez gure aldetik badakizu informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Sistemak arriskutsuak dira taldearen sua abestiarekin agurtuko zaituztegu bihar arte eta ongi izan. Herrian nintzen, da broma dañoetan, baliteke ikasiko da gaurkan, gari barrez, amaitzik ederranetan, merinek gabe, apretuko nazoetan. Thank you.